Oreo izozkia egin nahi baldin badugu, honako osagai hauek behar ditugu. Kasu honetan, izozki handi bat egin behar dugunez, nahiko osagai erabiliko ditugu, baina izozki txikiago bat egin nahi baldin badugu, osagaien erdiak erabili eta kitxo. Alde batetik, 30 Oreo galleta. Beste alde batetik, 400 ml arrotzeko esne gaina. Eta azkenik, 300 ml esne kondentsatua. Gero, hau guztia egiteko irabiagailu erabiliko dugu eta izozkia sartzeko ontzi bat. Lehenik, Oreo gaietak bitak manatuko ditugu, erdia eta erdia. Erdi bat gerorako utziko dugu, eta honekin hasiko gara. Hauek eskuz txikituko ditugu. Zati nahiko handiak geratu behar dira. Hau egiten dugun bitartean, arrotzeko esne gaina izozgailuan gorde dugu, baita irabiagailua eta ontzia ere bai, gero erabili ahal izateko. Gure gaietak horrela geratuko dira, eta gordeko ditugu. Orain beste erdi hartuko dugu eta berdina eginez txikitzen hasiko gara, eskuekin lehendabizi. Gero xehetu beharko ditugunez, mortero bat erabili beharko dugu, baina kasu honetan guk etxean ez daukagunez, halako zehozer hartuko dugu, eta etxean genuen botila bat hartuko dugu, ondo garbitu, eta hori erabiliko dugu txikitzeko. Horrela txikituko ditugu botilarekin, eta tamainu honetakoa geratu behar dira. Begira, konparatu aurretik moztu ditugun, txikitu ditugun gaietekin. Gutxi gora bera. Orain, arrotzeko esne gai hartuko dugu, eta errezetarekin jarraituko dugu. Materialak hotz-hotzak ditugula, arrotzeko esne gainarekin hasiko gara. Beraz, hau ontzira botako dugu, eta arrotzen hasiko gara. Horretarako, lehen esan dugun bezala, hotz-hotzak egon behar dira, bai ontzia, bai esne gaina, eta bai irabiagailua. Esne gaina arrotzen jarraituko dugu poliki-poliki. Saiatuko gara irabiagailuarekin batera haize pixka bat sartzen errezago arrotzeko. Begira nola hasi den arrotzen poliki-poliki. Honelako testura bat lortzen dugunean, listo egongo da. Eta ona beste osagaia botatzen hasiko gara. Lehenik esne kondentsatua botako dugu. Hau bota eta goiararekin bueltaka ondo nahasiko dugu. Ondo irabiatuta daukagunean, Oreo zatia botako dizkiogu. Bai txikitutakoak, eta bai zatitutakoak ere bai. Hauek ondo irabiatu, eta izozgailura sartzeko prest izango dugu. Dena ondo irabiatuta dugula, film bat jarri eta gutxienez 6 orduz izozgailura sartuko dugu. Izozgailuan gau osoa eduki ostean, listo daukagu. Orain minutu batzuk utziko ditugu eta prest egongo da jan ahal izateko. On egin!